Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. You were in college working part-time. Ezagutuko altzenuke historia eta natura uztartzen dituen leku ezin ederragoa? Ba, zatoz, Flixaren ibilbidera. Denboran zehar bidaiatuko zara. Naturak Euskadin utzi dizkigun altxorrak ezagutuz. 60 milioi urteko historia zeharkatuko duzu, ezin leku ederragoak bisitatuz. Flixaren ibilbideak kontrastez beteriko esperientzia divertigarria eskaintzen digu. Txalupan ibil gaitezke, museoak bisitatu, baita ametsetako hondartza eta herriska ederretan zehar lasai pasiatu ere. Mutriku, Deba eta Zumaia artean daude Flixa osatzen duten itsaslabarrika ipagarrienak. Egitura geologiko harrigarri honi esker, gure lurplanetaren iragana aztertu ahal izan da lehenik eta behin. Eta aberastasun biologiko itzela izateaz gain, ezagutzeke dugun mundu berri bat ere eskaintzen digu noski. Oinez, Txalupan, familiarekin ala lagunekin, babesturiko biotopo erakargarri hau hainbat modutan ezagutu daiteke. Gure ibilbidea Mutrikuko Nautilus zentroan hasiko dugu. Museo harrigarri honetan, parekorik ez duen, orain 110 milioi urteko fosil bilduma ikusal izango dugu. Museoa eta gero, Txalupan txango txiki bat egingo dugu. Euskadiko altxorrik preziatuenetako batzu parez pare begiztatzeko. Mutrikuko Flix beltza, Debako itsaslabarri ikusgarriak, edota Zumaiako estrato paregabeak. Magiaz beteriko ibilaldi hau oso lasai eta patxadaz behatu ahal izango dugu, gidari profesionalek naturaren fenomeno hau azaltzen digutela. Itsasoko txangoaren ondoren, Zumaira iritsiko gara. Itsaslabarri ikusgarriak gordetzen duen hondartza dotorea nabarmentzen da. Hemendik gertu dago Algorri muturra. Leku honetan gertakari geologiko handien lorratzak daude. Oso ederra eta bitxia da hemen topatuko duzun multzo geologikoa ia bakarra baita munduan. Ibilbide kitzekagarri hau amaitzeko, kostaldeko gainerako herriska politak ikusiko ditugu. Itsasoari mailaka begiratzen dion Mutriku oso erakargarria da. Esate baterako bere hirigune monumentala ikustekoa da. Gainera, arrantza tradizio handiko herri dotore honetan, azpimarratzekoak dira historiaz blai agertuko zaizkigun kaleska estuak. Eta makina bat terraza ere topatuko ditugu. Atsedenaldi bat hartzeko edota txakolin bat dastatzeko ezin egokiagoak. Turismoari begira bizi den Deban, hondartza bisitatu edota herrian zehar paseotxo bat emateko aukera izango dugu. Kolore guztiak biltzen dituen azoka ezagutu. Bertako bizilagunekin bateginda inguruko barazki eta loreak behatuz. Eta ezin ikusteke utzi Santa Maria Eleiza. Bailarako arkuperik ederrenetako bat, eta probintzia guztiko klaustrorik aintzinakoena bertan ditugu ikusgai. Eta amaitzeko, kirol pixka bat beti da mesedegarri. Mundu guztiko erromesen ondoan, Doneiakue bidearen zati bat egitea aukera bikaina da. Itsaslabarren inguruko bidezidorretan txangoa egitea ere posible izango dugu. Baita kaiakean uretan murgiltzea ere. Ibilaldi liluragarri hau amaitzeko modu ezin hobea.